Arrasate, herri langilea eta kooperatiboa. Arrasatek landa ingurunea duenez, nekazaritza eta abeltzaintza tradizioa du herriak, baina egia esan, industria kulturako herria da. Giza eta industria oinarri sendo batek erakusten du hori guztia. Aintzinatik dakigu tradizio industrial horren berri. Metalurgia, Udalatx Mendiko mehatze jardueren bidez, eta burdinaren transformazioa, batez ere mehategi horietatik ateratakoa, burdin honetan landutakoak funtsezkoak dira herriaren garapenaren berri jakiteko. San Valerio kofradiaren ordenantzek, mehatzerreka auzoan, 15. mendean izandako jarduera horiei buruz hitz egiten dute. Herritar gehienek, garai hartan, 1900 biztanle inguru, burdina ateratzen edo eraldatzen lan egiten zuten. Ordurako, Arrasateko burdina eta altzairua oso estimatuak ziren. Hori hala zen, errege erreginek naiz armadek eskatzen zuten bere armak egiteko Arrasaten lortutako metalaz. Ez bakarrik metalaren motagatik, jasotako tratamendua ere oso garrantzitsua zen. Toledoko ezpata ospetsuen artean, ezpatarik onenak ziren gure inguruetatik ateratako eta landutako lehen gaiez egindakoak. Arrasateko metalurgiak aldaketan abarmena pairatu zuen eta 19. mendean sarraila eta burdinazko produktuek eman zioten bultzada herriari. Hortik dator Arrasate Villa Cerrajera ezizenez ezaguna izatea. Egoera jakin hartan, Union Cerrajera enpresa sortu zuten Arrasaten. Enpresa hark, herriko biztanleen erdiari baino gehiagori eman zion lana eta Gipuzkoako industria handiena izatera heldu zen. Garaiko enpresa hark, ekarpen garrantzitsuak egin zituen gizarte ekintzan. Besteak beste, hezkuntza, etxe bizitza eta hainbat zerbitzu sortu zuen bere langileentzat. Arrasateko sindikalismoaren sorlekoa ere izan zen, langileen bizi baldintzak hobetzearen alde sorturiko borroketan. Neurri batean, enpresa handi horren oinordekoa da munduan garatu den esperientzia kooperatiborik handiena. Arrasateko esperientzia kooperatiboa zari gara. Mugimendu horren bultzatzailea, On Jose Maria Arizmendiarreta apaitza, Herriko Elizan lanean hasteaz batera, Union Cerrajerako Eskuela de Aprendizesen aritu zen. Bere ikaslekin lotura estua izan zuen, eta ikasle horietako batzuen ekimenez, gaur egun mundu mailan hain ezagunak diren lehen enpresa kooperatiboak jaio ziren. Haren lanaren oinarria hezkuntza zen. Hezkuntza gastu bat izan beharrean, inbertsio bat zela adierazten zuen. Eskuela de Aprendizesetik Lanbide Eskola Politeknikoa eratzera pasatu zen, esperientzia kooperatiboaren benetako hasiera. Esperientziaren garapenaren fruitua da enpresa kooperatiboak sortu izana, kooperatiba industrialak, finantzakoak, banaketakoak, hezkuntzakoak Arrasaten dute egoitza. Talde hori, Mondragon Humanity at Work izenaz ezagutzen dugu, eta mundu osoko milaka lagun etortzen da ona, bertatik bertara bere enpresa antolamendua ezagutzera. Baina Arrasate kooperatibak baino gehiago da. Punta-puntako enpresa ugarik osatzen dute herriko industria egitura. Horietako asko eta asko oraindik sarrailagintzarekin eta burdinagintzarekin lotuta daude, eta beste batzuek ikerketarekin eta teknologia berriekin, eta beste batzuek askotariko sektoreetan dihardute. Gainera, lehen sektorearen ehuneko oso esanguratsua ezpada ere ekoizpenari eta enpleguari dagokionez, nabarmentzekoa da baserriko produktuek erreferente izaten jarraitzen dutela Arrasatearen artean. Lehen sektorea biziberritzeko sustatzen ari diren hainbat ekimenen ondorioz, lehen sektorea gorantz doa apurka-apurka. Hirugarren sektoreak bere gain hartzen du eskualdeburua izatearen eginkizuna. Arrasatek zerbitzu ugari du, eta horregatik etortzen da jende asko inguruko herrietatik. Esan genezake, herri dinamikoa eta ekintzailea dela. Munduan gertatzen diren historia, teknologia eta gizon emakumeen esparruko aldaketei aurre egiteko gauza den herri bat.